Maitxekaz, Bermeoko udala, aurkeztuten Kantauriko Arraun Elkarteen bigarren ligako estropada. Oso pozik gauz, Bermeoko udalaide zoratute daukosagaz Bermeoko Arraun Elkartiek lortuten dauzen emaitzekaz, eta gainera ARTBiko estropada lehenengo aldiz okitzie Bermeon, benetan postuteko da. Apoien bidu, danon artien, dutzatuen bidu, kanterie bebai, gure mutiek eta neskak okin bidaui eunezaletasune gozatzeko da disfrutateko arraun elkarte sendo bat, eta ni pentsan dut, Bermeoko arraun elkartie horretan da biela. Da benetan da, eskertuteko da. Bueno, hemen iralkoen dakote zorkaztari batzuk, eta estropadako, estropadia ez dut esan, da hilien bederatzi zen atzaldeko bostetan, eta apurtzu bete horrek esplikoko daude estropadako ezaugarrizek edo parte hartzaileek edo denitan. Eguerdi gutan hori, eskerrik asko zaude. Etorti gaitik, irunek esan dauen moduen, estropada hau oso berezize da. Honek estropadie zergo dago esan. Honek estropadie gu dago esan, Bermeoko bigarren trainerue uretan dagoela. Eta da, hori trainerue da, Bermeotarran semiekaz, Bermeoko semiekaz eta oso gaztiekaz. Horre zer dakarratzetik? Horre dakarratzetik, zeu zer dagoela, Bermeoko Arraun Elkartean zeu zer dagoela mogiten. Hori movimentu da, arrobize. Arrobize para da, mekanismo guztize para diez ostaben martzan, hori bultzakadie moteko arrauneri Bermeon, eta ACT-ko traineruri laguntzeko bebai. Hori saltu emoteko gero ACT-era. Hori traineru batatiek itxosora oso pena esan da. Bai klubentzako, bai arraularizentzako, bai gurasuentzako, zetako Bermeoko Arraun Elkartie da oso zarra eta oso txikize. Gaur egunien dakuz, hogeta azpitzek ACT-kuek, elitiek, dakuz, seniorran, bigarren mailakuek, 18 fitze, gero dakuz, 40 fitze, umienak, bai mutilek, bai neskak, eta klube da oso txikize. Orduen, hasikeratan, oztopu gokin zuzen. Ze normala da, klub txikize da, materializala da zarra, eta klaro, eliteko trainero baten gerizpen biharretzeko, hori gatza, benetan da gatza. Baina, horrekin zuen Agustinen presidentien laguntza handize, Jon Salzamendi entrenadorie, ACT-ko entrenadorien laguntza handize, gurasuen laguntza handize, eta hor da, eta uretan dauk traineruen. Osea, da, gularratateko moduen, hori traineru gauti uretan. Bai, jakinin bide, horrek oztopuk eta horrek gatza zeitzik izan da. Eta honetik aurrera, pentsaten du, hau proiektu aurrera zungu dela. Da gero, omenalde txikitzu bet, honegaz estropadigaz bebai, gustako bekidazte akordautzek, nortzuk izan dizen Bermeoko Arraun Elkarteko fundadoriek. Oindan aurtie, kuadrillo bat batzunzan, eta, homenaje moduen eureri bebai, esango da, hau estropadie. Eta honetan urte guztizetan, jente guztizea arraunetik pasadana Bermeotara. Eta hori, gora Bermeo eta apordoa. Momentuz estropadie hitzeko arazo batzuk edukidoguz, klaro, badakiz danotak izuen moduen, muelleko momentu honetan ekaitzet izela eta triskantzako kingendu zenak, ez da euskon kondute honi nio. Eusko Jaurlaritza da buru belarri aurrak eitzen, eta aurrik usten daude, iguale urrireko edo amaitzute egongo dara. Karo, estropada hau, atrapaten dozko estropada honek, hori, abuztuen bederatzi zen, eta zailtasun batzuk, ez da estropadi ikusteko, aukera gugu duzen, aukera guztize, bestu zokingo. Eta adibidez, Ronpiolazera sartuteko, baimena bakarriko kingo daude,
bertara sartzen dizen epaiek eta pertsona, izen da bizenakaz, ezin esango da bize sartun, rompiola zera, estropada ikusten. Bai, sartu lan izango da, hori azkaneko momentu arte ezin du ziurtatu bez, pentsaten du Sizilire sartu lan izango dela, ze antzadanez momentu arte, hor muei horretan ez da egongo ontzirik, badakizu hor beste aldien, portuko beste aldien gune, portuko guni edala, hor merkantiek sartzen die, orduen asteburu horretan, ez da itxaroten merkanterik sartuko dodanik biharrien, igual alda pasa, eta orduen azkaneko momentu arte itxaroten gauz, ezta? Uste dugu baietz, uste dugu Sizilire pasa izan alko garela, eta Baiolan espanda, da txarrenien, ez daku besteri, edo itxosoz ikusi batela tantzunde, edo lanbera puntera izeti. Ez da beste aukerarik. Gura aleginek bebaitan egon gara etzen hori posible izateko, eta pentsatzen du behintze Sizilina lortuko dugule. Dan hori esan anime bermiotar guztizeri da kanpotik datozenari estropadi ikusten etorteko, benetan da lehen esan duten moduen posgarri ze, arraune ikusti mobiten errizen, ikusti bitilek uretan, taneskak, eta lehenko sasoiek aiaten badie, ikusten gendunek batelan estropadak, trainerienak eta bigarren ligen jokatuten dauzen mutilek eta, momentuz neskarik ez da... Datorren urterako badauz. Datorren urterako gongo di, postuten nahi. Orduen, eurek posible alizateko, ez da, berton, Bermion entrenatie, inora jun bihar barik, eta hori guretza da anontzak, lukentza berantza, da pasada bat. Idoia, ez da epa, guraso modure edo? Ez, nik bakarrik esan, eskerrik asko batez be, Sumoileri eta Bizkaia Peñiri, euretizelako nazken batien, digun dauinak proiektu hau aurrera erutela. Bezgizau, eskerrik asko danari, gora Bermioko arraun taldie eta danok estropadak ikusten. Oraingoe, da gero urrengoe geratuten dazkuna, ia ikusten bad hori estropadie, azeteko estropadie iraiako behitzen. Urrengo